Egunon, Quizás, kaixo. egunon, egunon. Gaur, oraingoz, zu eta nik bakarrik. Ah, bai? Bai, orain. Bueno, Zu zer moduz izaz? ondo. Ia esan, ja bukatzen nahi naiz, azkeneko fasean zurekin. Eta, a ber, pixat ondo, baina ematen dit, askatzeak ere, respeto ematen dit, baina, bueno, hasi beharko naiz dire ja praktikan dena jartzen, eta, baina, bueno, bai daukatela sensazioa, ez dela deskonektatu nahi guztiz talde honekin. Zagit, gustatuko litzaidake pixka bat arian jarraitzea, ez? Ni sentitzen dut hori asko ikasi detela zurekin 2 hilabete hauetan, hasi naiz aldatu dut pilo bat, osea, nahi dut mantendu eta konturatzen naiz, oso gainean egon behar naizela oraindik ere mantentzeko, ez? Osea, ez zain naturalki ateratzen gauza asko, baina bai konturat ez baldin bada momentuan, 2 minututan, 4 minututan, 5 minututan buelta ematen dio, ze konturatu egiten naiz. Orduan, esate, bueno, pues, zerbait badaukat, ez? Aldaketaren bat egin da, ez da instantaneoa, baina konturatzen naiz gutxira. Eta, bueno, pues, hori, pues, landu nahi dut, konturatzen naiz, hori, muskulu hori, lantzeko daukatela, ez? Hasi naizela kirola egiten, baina jarraitu behar dala, bestela, 54 urtez jarrera bat izan da gero, 2 hilabetetan ez dut aldatuko. Orduan, konturatzen naiz, hori, lana dagoela egiteko, baina, bueno, por lo menos, badakit zein dan bidea, konturatzen naiz gauzetaz, aldatzen dut momentuak zerbait gertatzen denean, bai lanean edo bai edozein arlotan, konsiente egiten naiz, igual ez instantaneo, baina 10 minututan, esaten dut, tras, ja, buelta ematen dit buruak. Orduan, bueno, konturatzen naiz lantzen ari naizela. Baina ni pozik nago, hasi eske jaikitzen naiz super pozik eta egun antolatzen dut, eta ez dakit egite ditu nire gauzak, nire, ez dakit, nire ingurukoek esaten diate, ze ondo, osea, zerbait notatzen dute, ze badaki jende askok ez daki zurekin egin dutela prozesua, jende askok ez daki, eta horiek ere notatzen dute aldaketa bat, ez, eta bueno, niretzat nire poza ematen dut. Ni badakit nire barnean aldaketa egon dela, eta niretzat hori da importanteena. Ze ni ja sentitzen dut aldaketa. Gero kanpoko sentitzen duten edez, ja berdin zait. Baina nik sentitzen dut nire barnean ja aldatu naizela. Eta pozik nago horregatik, ze azkenean netzako deskubrimentu bat izan da, jakitea, leno, lehengoko bertsioa alnuela alde batera utzi, eta bertsio berria ni izan nahi dudanaren bidean jarri, ez, nire burua aldatu, nire sinesmenak aldatu, eta hasi, beste joera batekin, eta, bueno, pues horrek, poza handia eman zidan, zer no, pues hori posibilidad, pues venga, lantzera a tope. Ni oso gustora nago prozesu honekin, eta oso pozik nago hautaketa hoiteagatik, 2 hilabetetan, egia da bai, gauza teoria asko ikasten da, baina batez ere ikasi dut praktikan nola jarri. Eta hori da niretzako klabea, azkenean akziotara ez pasarea pasatzen ez du zertako balio. Orduan, Ez du balio, osea, gure ekintza txiki bakoitza ari da etorkizun bat sortzen, energia mai, menduak, entrenamentu bat, ondo entrenatzen ari ez nire burua, gaizki entrenatzen ari nire burua, desizio txikiak dira, bai? Eta nik entonces eskrita asko, zure kasu ez da, baina psikologo eta coachetatik, eta nik ere bai eman nituenean, teoria asko bai, baina praktika da aldatu behar duguna, ez? Eta egote asko galdetzen ulertzen zergatia eta teoria eta ondo dago, baina ez banaiz aplikazioak aldatzen, ekintzak aldatzen, ez da aldaketarik bizitza. Bai, nago, eta horregatik ni garrantzia hundina ematen diot, ekintza, eta bizi gara, gizarte batean hainbeste kritikatzen den faioa, denok beldur garela faiatzeari, eta faiatzearen ez gara pasatzen ekintzara, eta dik beti diot, helburua ez da ez faiatzea, helburua da azkarrago faiatzea. Azkarrago faiatzen badut, azkarrago ikasten dut, azkarrago betzen ez, azkarrago atatzen ez zulotik, bai? Beraz, da beste pentsamolde bat sartzea gure buruni, eta benetan, bueno, aldatzen da. bai, eta beste gauza bat ikasi detena ere izan da enfokatzea aukeretan. Beti edozein momentu batek
naiz eta txarra dirui, beti dauka izkutatuta aukera bat, eta hortan enfokatu naiz asko, eta horrek asko lagundu izan dit niri, adibidez, lanean, ez, batean, gertatzen da gauza bat, esan, ostras, hau, baina gero, bale, venga, ze atera dezaketan, ze aukera daukaten, zer egin dezaket, venga, ingo eta hau, eta beti ikusten diot orain, edo zer gauzari aukera positibo bat. Eta hortan saiatzen naiz enfokatzen, aukeretan, oportunidadea, ze oportunidade daukaten, ze oportunidade daukat. Eta horrek laguntzen dit pilo bat, eran positiboan ikusteko gauzak. Naiz eta txarra izan gertatu dena, ez? Eta horrek ere, kontzitze hori esnatu dut, prozesu honetan, ez? Bai. Bai, zeren, garbi dago, bizitzan olatuak izango ditu, gauzak etorri egingo dira, gauzak etorri. Ona edo txarra, eta guk egiten dugun interpretazio bat, bai? Eta orokorrean, gure garunak babestu nahi gaituelako, lehenengo da beti txarra egiten duena. Lanetik botan, lanetik botan dut ezak izer. Eta horren enfokatzen gara, eta orduan gaizki sentitzen naiz, eta gaizki pasatzen dut, eta orduan txikitasun hortatik hasten dut edo zer gauza, edo gauza presak egiten hasten ez, lokesea. Baina konturatu gaitu zen lanetik botatzea bera, nik beste modu bat ere interpretatzen haste banaiz, ikusten haste banaiz lan postu hobea, beste esan duzuna ez, fokua jartzen badut beste egoera batean, eta aukera bezala ikusten sentitzen haste banaiz, ostras, igual biharko lana gaur egun nuena baina hobea da. Eta aztera duenean, esan eskerrak lanetik bota zidatela. Eta daudian nuena pelotarekin ez, momentua kasua ez dakitze, eta gaur egun eskertzen dut amaitu izana, bai? Zergatik izan zen etapa oso polita, lehenago berandu bukatu batzuena, nire egoarentzat nik nahi baino azkarrago bugatu zen garai hartan, baina gaur egun eskertzen dut zergatian epoka hori bizi dut, eta gaur egun sortu dudan bizitza bizi naizena, beste herramienta batzuk eman dut. Bai. Berez gertatu dena beti da neutroa, eta gero guk ikusten duguna modu negatiboan edo positiboan, eta horrela sentitzen dut. Errezena da, negatiboa badakit, baina hori da errezena. Eta horrek ikusten badut hori sortzen dut, hortan agolako enfokatua. Ikusten zagun positiboan eta enfoka gaitezen hori eta sinistu hori da sortuko duguna. Bai, horregatik aukeretan, aukeretan fijatzen naiz denbora guztian, beti dago aukera bat, zegin dezaket. Gertatu izan zait berriz ere, igual aurreko egoera berdina, norbaitek mina egin nahi zituela, baina orain, prozesua egin da gero eta ja konsienteagoa izan da, ja ez dit afektatu, zakit nola esan. Beste modu batea hartzen nahi nahi gauzak, eta zerbait ikasi dut, ez? Hortik esatzen dut, nire ondorioak ateratzen ditut, zerbait ikasi dut praktiketan jarri naiz, eta ikusten nahi naiz egartatzen den, eta ez naiz afektatua sentitzen, ez? Eta seguraski iraganean, gauza horrengatik sentituko nintzake oso afektatu da. Orain, ja ez, eta hori da niretzako garaipena, ezakit nola esan. Hor egin dut aurrera pausoa. Bale, baizaz, horrela iso. Bueno, bakarrizketa hau, eta ziur hau taldeko aterako dutela baitere informazio baliagarria, eta bai. Gero, igande eder bat, izaz, eta oso interesgarria izan da, egia esan. Así que, mila esker, berriz ere. Nik gauzatxo bat entzute oztazuen? Aiba. Kaixo. Entzute egon, haupa, Maider naiz. Eta entzuten egon naiz, eta ez dut berbarik egin, baina oso gustora egon naiz entzuten. Eta izaz ez zaute zauketan, baina zuri entzuten tremendako animoak emuten duzu hasibarri garenotzat. Jose, ikusten zuregan, kriston prozesu potentia izan dela. Eta hoxe, gustora egon naizela entzuten, ez dut inberroa, ez dut ingo berroa, ondikan zai askotan, oso baina hau bintzat esanguran eben. Kriston animoak emuten duzu hasi berri xantzat, zetin nik zuregan ikusten dut, tremendako evoluzioa. Hoxe, eta zorionak zuri, ze kriston lan. Zake oso ondo. Hoxe. Eskerrik asko, Maider, eske ni transmititzen dut bizi izan detena, ia esan, horrela da. Bai, nik gogo askonakan aldatzeko lanen hasi nintzen, eta konturatzen naiz, benetan aldatu nahi badezu posible dela aldatzea, eta oraindik lan asko dakat egiteko, baina oso pozik nago aldaketakin. Así que, zakit animo, zu jarraitu ere, eman gogor, eta, prozesu polita da, egiteko. Así que, eskerrik asko. Eskerrik asko bihotzez bioi, eta komentario batek, eta Maider, zu perfekzionista zara, baina jakingo bazen izan ze perfekzionista.
Bai, ez oso identifikotaz nintien naiz, esaten duzun gauza askotan, eta jo, ondo adierazten duzun, eta esaten jo, guai, super guai. Osea, que ondo. Hoxe, igande hon, zuili. Bai. Egongo gara. Vale. Audio. Venga, aio. Ondo pasa, eskerrik asko, por favor.